Paskoko laugarren domeko honetan, ja hilabete da paseo da Paskoa ospatu genduenetatik, eta orain be ospatzen dihar dugu. Jakina gure jai nagusia da, gamonetan hasi da sana ondo amaitu da. Ezinezko moten eban hainbeste makaltasun, hainbeste arrisku dana, arazoz beteta somatzen zan, Jesusek bizitza asko eta asko arazo bihurtzen saiatu arren, nahikoa izan zan gisa, itxaropenaren historiari hasiera emoteko. Eta Kristograz gizadiaren historiak osotasuna eta betiretkotasunaren itxure dau. Eta askotan badiri ezinezkoa emoten dauala. Hasieratik agertzen dira ezinezkotasunaren zantzuak. Ama angeloaren iragarpenak uste osoa jarri dagoan neskatza da. Ez dago ez zehazkarik jaioteko, ez aterperik bizitzeko, ez etxalekurik burua jartzeko. Asko dira zaraketak eta ez dau erraugabatasuna frogatzen lagunduko dutzan abokaturik. Ezinezkoa posiblea bihurtu da. Horize dino Pedrok lehenengo irakurgaian. Entzun dozuenez, ezeretzat hartu zenduan eta jainkoa mirariak egin ebazan. Haren bitartez, inoren gogoko esala, ezin zala inora egokitu. Bururatu jatzuen, eta jainkoak giltzarri bihurtu eban. Arkitektoak eraikinari eusteko ezinbesteko dagoan giltzarria. Eta bigarren irakurgaian, berrerazten danez, pentsa ezina da jainkoak gu antxakotzak ezartzea. Aitak bere semea eta alabak maite dituan lez, sekula hasten ez dituan lez. Jainkoak be maite gaitu, antxakotzat harten gaitu. Izan be Jesusek esan dagoanez, eta erakutsi diuskunez bere aitaren kutsuna gara. Bere semea alaba gara, eta horrek bidea lautu egiten duzku. Zaindu egingo gaitu beti. Gurasoek zaintzen gaituan lez. Artzainek euren ardiak zaintzen dabesan lez. Jauna beti jagoten eta zaintzen ditu berean. Adiago beti hartza edo txo iturria eta sakabanatu eta akabatu ez da izan. Kristore esker dakigu jainkoa zelakoa dan gizatiarra, samurtasuna, sentitzeko eta emoteko gauza, urruinekoa ez ezik gertukoa, gure salbazioa albideratzen dauana. Aita ez ezik epaile balitz gure etorkizuna baltzi litzateke. Beraz, postu gaitezen eta gozatu daigun, merezi dagoan lez, ospatu behar dugun Jesusen berpizkundea. Gure etorkizuna zabal eta zoriontzurako atie da. Guztidun betikoa. Eroan gaizu zeruko posetan partai izatera. Ferune hartaldea palau heldu daiten beraren hartzaina. Eroa txagaraiturik heldudan ospera. Bokazioen aldeko munduko otoitzegun honetako eukaristia hasten da. Jolari zeruko batzar posgarriak ina deigun eskatuz. Badakigu gure helburua dela. Badakigu ez dagoala gure esku. Kristoren gidaritzapean baizik. Gida da funtsiozkoena. Hartaldearen aurrezitik oinarri gisa izan ezin dugun gutako bakotxatik. Hau da, Kristoren doakasunetik edo otoitzak dinoen moduan. Hartzainen sendotasunak zerurantz garamatza. Jangoikoaren doako maitasun danok jarraitu behar dugun bidea erakusten diusku. Eskorrak emoten dutxuguz jauna, Pasko misterioen gaitik, egizu eten barik barritzen diar duzun gure erospenak ekarri deigula betiko posa. Oparen gaineko otoitzean jaunari eskatzen dutzugu, Eukaristiaren ospakizunetara ohitu ez gaitezela barkatu. Posarren bizi daigun Paskoen misterio hauen ospakizuna. Kristoren lan berrerosle hori, eguneratze guretzateten bako posaren iturri izatea. Hau bakarrik izan daiteke, holan benetan bizi bada, Eukaristi bakotza. Memorial bakarra da eta errepika ezina Kristoren maitasun entregu modua. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seinalabak betiko bizirako. Eta zabaltzen jakez fedunei zeruko arreinoko ateak. Gure eriotza deseina izan danaren eriotzan, eta eren biztueran gu guztiok biztu gara. Pasko bigarren prefazioa,
Kristogan bizi barria. Prefazionek eskutik helduta eramaten gaitu, Pasko gaubela santuaren gauera. Gan kristino bokazioek guztienak argi daben edo argi izaten hasten diran, zein dan euren helburua, zerua. Hori holanda, Hilobi hutsa ikusiz fedean aurretik egon diranen testigantzak berba egiten duzkulako. Kristoren heriotza gure heriotzaren gaineko garaipena dala, hau da, Kristok hilten ari zala. Heriotza zontzitu eban Pasko garaiko otoitz askok dinoen munduan. Gure bokazioa, Pasko domekako gizon emakumeak eroan edo egin behar dozuguz. Kariutako heriotzaren lekuko, bizitzaren lekuko, eta munduaren erdian bizitza izatera deitua. Kristoren berpizkundeak erakutsi duzku, eroan behar dugun bidea. Hartzeinoan zaindu maitasuna zure hartaldea, eta eroan betiko larre gurietara, zure semearen odol baliotsuz salbatu dozuzan ardiak. Eukaristia maitzeko gogora, ekarri gura dugu hartzain on bakarra, Kristo bera dala. Bizi, zerbidu eta jarraitzera deitua gaozana. Eurak gidatzen gaitu, eta betirako bizitzara garamatza. Bere bizitza entregua gaitik, perrosiak izan baikara. Oso modu delikaduan amaitzen dugu Eukaristia. Kristoren sakrifizioaren memorialabe, badala gogoratuz. Aste hona izan, eta ikusiko gara.